ezin da esan, bueno, honi piloa gozatzak, hau ez da lotza eukena, eta hori da, lehenengo... Bueno, eta hitzaldi bat azteko, hau da, hitzaldi bat benetan seguruna ona deitu dibela emakumien naizelako, eta emakumien naizelako, hemen eotie, eta ez emakumen bat bertzelako adibidez Leire López Iruaga, ez da hon, orduan zuri deitu dizugu, eta zu ez bazaude, bueno, deitu behar marroki, ozela tekniko bat, igual da zein da hon, emakume bat da hon, adibidez askotan, familiaraketela ez parte hartziolako gauzetan, baina askotan hori da arrazoia gutixetako bat, zeure leku ere, ez bilatzi lekutan, Leirena hori benetan pasatuko da, eta gaina gaztetxe baten, ez da gauze ez da. Beraz, bai, nituzioa eta ezin dut, eta zantzen jo, eske Leire López deitu iso ezin du, no me jodas. Leire López ezin bali bau nik ez nahi directamente. Eta orduan hemen seguru nago, por eso propia, no, la médica propia batik. Ez dugu askotan.